Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur ekainak 2 astelena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Gaurkoan, Baztango Osasun Plataformatik Belenekin konektatuko gara. Baztango Osasun Plataformak elkarretaratzea eta bizikleta martxa antolatu ditu ekainaren 4-ako, eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Ane Pizkazarekin egongo gara hizketan. Ane Mariarekin batera Herriberriko antzerki jaialdia antolatzen du urtero eta aurten 26. edizioa izango da, eta honen berri ematera dator. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1863ko ekainaren 2an, Harriet Tubman buru zutela, 150 soldadu beltzek 750 esklabo askatu zituzten Aebetako Hego Karolinan. Lur-jabe esklabistei kalte ekonomiko handiak eragin zizkieten. Emakume honek Harriet Tubman izena jarri zion bere buruari esklabotzatik ihes egin zuenean. Gero lurpeko burdinbidea sare klandestinoa antolatzen ibilia zen. Beltz librea bailitzan bizia arriskatu eta esklabotza indarrean zen lekuetara itzuli zen askotan, osotara 70 esklabori ihes egiten lagunduz. Urte batzuk geroago, 1978ko ekainaren 2an, 55 presok ihes egin zuten Bartzelonako La Modelo espetxetik. Borrokan ari diren presoen koordinadorako kideek antolatu zuten ihesa, eta hasieran 600 presorentzat prestatu bazuten ere, Guardia Zibilak zapuztu zuen plana. Azkenean, 2 astez eskura zituzten tresnekin estolderiara tunel bat zulatu eta ihes egin zuten. Egun berean, baina 1988an, Orerektako Matxada talde feministak eraikin bat okupatu zuen. Honela zioten eskuorrian, non ene bat trenbide eta papeleraren artean dagoen paradisu txiki batean, Oreretan. Zer emakumeentzako etxe bat okupatu dugu. Zertarako, bizitzeko, garatzeko, ikasteko, barre egiteko, amesteko, erratzeko eta borrokatzeko, dena gure kabuz. Eta bukatzeko 1980ko ekainaren 2an, Kaka Galia jaialdia antolatu zuten Andoainen, herriaren 375. urteurrenaren harira udalak antolatutako ekitaldiaren aurka. Udalak Gabinete Kaligari izeneko Espainiako taldea kontratatu zuen kontzertu handi bat egiteko. Herritarren parte hartze eza salatzeko, manifestazioa eta kazerolada egin zuten herrian barrena eta arratsaldean hasita, herriko taldeek gaztetxean jo zuten, arrakasta handiz. Udalaren kontzertura aldiz espero baina jende gutxiago joan zen. Ikus dezagun aste honetarako daukagun agenda. Gaur, astelena, Mendiak Ogibide eta Euskal Izarra beti pizturik liburuen aurkezpenak egingo dira Karrikiri elkartean, arratsaldeko 5:00. Birgen Amadoz Ongai, Mendiak Ogibide liburuaren egilea. Joseba Aurkerenena Barandiaran, Euskal Izarra beti pizturik liburuaren egilea, eta Josu Jimenez Maia aurkezle moduan egongo dira. Ekainaren 4an, asteazkena, Porrotx, Marimototx, Pupu eta Lore laukotearen ikuskizuna egongo da, ostirala iritsi da izenarekin, 5:00 Patxi Larrainzar ikastetxe publikoko patioan. Ostegunean, ekainaren 2an, Aroztegia, Urdaibai eta Marienearen kasuak aztertuko dituzte mahai-inguruan arratsaldeko 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan. Eider Gotxik, Gorka Laurnagak eta Joana de Txartek parte hartuko dute.
Ostegunean baita ere Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8etan kantu eta hitza programazioaren baitan IUZ hirukotearen kontzertua egongo da. IUZ 2021ean sortutako hirukotea dugu, aspaldiko lagunez osaturikoa. Pop rockaren bueltan sortzen dituzte abestiak, melodia argitsu eta soinu zikinak landuta. Duela gutxi kaleratu dute lehendabiziko lan luzea, Esperoan izenekoa. Ostegunarekin bukatzeko Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan migratzaileak izeneko haurrentzako ipuina eta solasaldia euskaraz egongo da. Ostorik ez duen gaueko baso bat atzean uzten duen animalia talde baten bidaia kontatzen da. Animalia horiek migratzaile bihurtzen dira eta laguntza beharko dute egoera desberdinei aurre egin beharko diete. Igandean, Gora musika elkartasun emanaldia egongo da Nafarroarenan 6:30 aurrera. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Palestinaren aldeko martxak Israelekin merkataritza harremanak haustea eskatzen dio foru gobernuari. Milaka pertsona dabiltza Iruñeko kaleetan, BDZ Nafarroa eta Jala Nafarroaren manifestazioan, Gazako genozidioa amaitzea eskatzeko. Argazki nagusian, Aitor Garzia duo, Helvetia anaitasunako kapitainak publikoa besarkatu du jeitsiera partida amaitu ondoren. Honen titularrean, jeitsiera mingotsa. Helvetia anaitasunak behera egin du eta Nafarroa eliteko gizonezkoen eskubaloirik gabe geratu da lehen aldiz 30 urtean. Hori koloreko berrietan, alde batetik Altunak Artola gainditu du final epiko batean. Beste alde batetik Unai Ramosek irabazi du Nafarroako itzulia. Eskuineko aldeko berrietan, alde batetik soldatek gora egiten dute Nafarroan, baina erosteko ahalmena ez da berreskuratzen. Beste alde batetik 3.535 pertsona erizaintzako epeko azterketan, 258 lanposturako. Jarraian Altsasuko 20 urteko gazte bat hilda Burgosen, istripu batean. Gainera, jendearen erantzun ona liburu azokaren lehen asteburuan. Azkenik, Aizarotzeko kontzeju berria Nafarroan 35 urtean sortzen den lehena. Diario de Navarraren egunkarian, titular nagusian, Nafarroako erizaintzako epeko 258 plazak 3.535 hautagaien artean erabakiko dira. Atzo azterketa egin zuten 10-etik ia 4 beste erkidego batzuetakoak ziren. Argazki nagusian, jokalariek kontsolamendua bilatzen dute armaietan, jeitsiera ezagutu ondoren. Honen titularrean, jeitsita. Helvetia anaitasunak eskubaloiko elitea utzi du 14 denboraldien ostean. Beheko aldeko berrietan, batetik Jokin Altunak bere 4. buruzburukoa irabazi du final gogor baten ostean. Bestetik Unai Ramos Nafarroako itzuliko irabazlea izan da. Goiko aldeko berrietan, alde batetik Carmen Arbizu Nafarroako amona hilda. Beste alde batetik Rigoberta Baldini Iruñean emango duen kontzertuaren aurrean. Bukatzeko Arrosa eta Gatzatua Nafarroako altxorrak. Gara egunkariaren titular nagusian, arlo publikoak gidatutako eredu ekonomiko eta soziala eskatu du EH Bilduk. Alderdiak eskatuta osoko bilkura monografiko batek eredu ekonomiko eta soziala jorratuko du asteazkenean Gasteizko legebiltzarrean. Argazki nagusian Jokin Altuna garaipena ospatzen dugu. Honen titularrean sufrimenduari hortzak erakutsita Jokin Altuna buruz buruko txapelduna da. Eskuineko berrietan, alde batetik Euskal Herritik egindako aldarria Israelek Gazan egindako sarraskiaren aurrean. Beste alde batetik, Elisenda Alamani Eskerra Republikanako idazkari nagusiaren arabera, Proces delakoak subiranotasun espazioak konkistatzean oinarritu behar da. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, Euripean hasi dira entzierroaren esia muntatzen.
Aldaz zurgindegiko langileak hasi dira Sanferminetarako entzierroaren esia muntatzen. Hilabete osoan ariko dira 875 metroetarako beharrezkoak diren zutoin eta oholak jartzen, baita entzierrilorako 450 betetzekoak ere. Eskuinaldeko berrietan, goikoan Sanferminetako txupinazoa nork botako duen hautatzeko botoa eman daiteke gaurtik aurrera. Ekainaren 13 arte zabalik dago epea botoa emateko Sanferminetan txupinazoa nork botako duen hautatzeko. 5 dira hautagaiak, Jala Nafarroa Palestinarekin, Afan Iruñeko gaiteroak, Alberto Gurrea eta Juan Jose Martirera. Behekoan D ereduko lerroa eskatu dute Faltseseko ikastetxean. 11 familiak egin dute eskaera Faltsesen euren seme-alabak euskarazko murgiltze ereduan ikas dezaten. Hezkuntza departamentuari galde egin diote eskubide hori ziurtatzeko eta Doña Albara Albarezen ikastetxean D ereduko lerroa zabaltzeko. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain berenekin gaude, Baztango osasun plataformatik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zuek? Oso ongi baita ere, mila esker. Ekainaren 4an elkarretaratzea egingo duzu, ezta, osasun etxearen parean, eta ere bizikleta martxa bat antolatu duzu, ezta? Bai, mira, aldatu dugu, untakoan. Elkartu behar gara Elizondoko plazan. Hor, seiak eta 4 denetan. Eta hortiken aterako gara, ingo dugu bizikleta itzulia, eta gero 7 berri zen elkartzen gara plazan untakoan ere. Eta, zein da, duela hilabete batzuk hasi zineten elkarretaratzeak egiten hilabetero, ezta? Zein da pixka egoera? Hasi ginen ekainean, egoera arras-txarra zegoelako, Elizondoko osasun zentroan momento batean medikurik gabe ginen, gero bakarra batekin, eta, gaur egun, alde hortatik, hobe gaude. Ja badire bi mediku eta bat jornada murriztuan, baina erran behar da, bi horiek ez dituztela espezialitatea, ez dire mediku familikoak eta euskera maila, ez dute euskera ez da batek. Hori da gaur egun gure egoera. Eta gero pediatrian ere plazak tokatzen dire bat eta terdi, eta bakarra dago bat, eta falta zaigu terdi hori. Eta pediatriako espezialitatea ere ez daka mediku honek. Hori da gure egoera. Eta lan baldintzen aldetik hobekuntza bat egon da? Lan baldintza? Medikoak aldetik diozu? Bai. Bai, 2 plaza daude beteak, osoak, eta gero etorri da konkursuan beste medika bat, eta horrek hartu du murrizketa, eta egiten ditu ordu batzuk. Alde hortatik betea dago, baina hori da, erraten duguna da hori, ez dutela espezialitatea eta ez dute euskera ere. Eta ezakit zeintzuk dira zuen eskaerak alde horretatik? Horiek, eskaerak dire, gero dago, orain dagola, baina ez dakigu udako oporretan ere zegoeretan egongo garen. Ez dakigu oporrak hartzen dituztenean plazaio beteko diren edo ez. Hori, gure kezka da, orain horrela ongi, baina aber udan ere oporrak aietzen direnean, aber zegoeretan egongo garen, hori. Eta gero eskatzen dugu pediatriako beste plaza erdi hori ere betetzea. Eta norbaitekin hitz egiteko aukera izan duzu, ezakit osasun kontseilari bat? Elkartu ziren, osasun kontseilokoakin elkartzen dire 6 hilabetetik, baina beste udalako
alkatea eta beste jende batzuk. Eta izan zuten bilera aurreko astean, eta asteazkeneko elkartaratzean emango digu berriak. Etorriko da, gonbidatu dugu alkatea, Fernando, eta etorriko da, eta emango digu, zatera zen elkarrizketa hortatik. Bai. Baina orain guk ez dakigu ja. Eta zer espero duzue hortatik ateratzea? Guti. Espero guti. Zen ikusten denez, ardura gabe handia dagoela, ez dute erantzuten, espero guti, bai. Eta, esan dugun bezala, hilabetero egiten dituzu elkarretaratzeak, ez dakit jendea batzen da zuen aldarrikapenei? Alde hortatik oso pozik gaude, zeren bada jende finkoa. Eta gutxi gora bera, beti ibiltzen gara hor, 120, hor, ibiltzen gara mantentzen da. Orduan, hoien errespetoagatik ere, guk ere pentsatu dugu jarraitu behar dugula, eta indarra ematen digu, bai. Eta orain honetan zergatik erabaki duzu bizikleta martxa bat antolatzea? Pixka bat emateagatik ikuskizun handiagoa. Eta, ez dakit, aietzen den gehiago, aietu behar den lekura, bai. Eta nondik norakoa izango da, ez dakit zenbat kilometro? Ez, da, herri Elizondotikan ja kale bat, hasi Elizondoko plazatik, eta itzuli bat egin Elizondotik, eta, izango da mantxo-mantxo, azteko gara 6:04 den edo horrela, eta 7:00 ja plazan. Bai, itzuli, Elizondoko kaletik. Eta, gauzak aldatzen ez badira, ezakit hauekin jarraitzea pentsatu zuen, edo ez, elkarretaratzen aldetik, esan nahi dut? Bai, hurrengo bileran, ekainak 11 dugu gurea, eta aurrera baki behar dugu, zer egin, aurrera begira zer egin. Igual, bilabete hauek hartu deskanso, uztaila eta abuztua, eta gero berri zen irailean hasi, hori dena dugu eztabaidatzeko hurrengo bileran. Eta baztanen orokorrean, administrazioetan nola dago euskararen erabilgarritasuna? Diozu osasun bidetik? Osasun bidean aparte, ez dakit beste administrazioetan nola dago? Niri zait tokatu, osasun aldetik, nik uste dut, nahiko antzekoa izango dela. Orain etorri da beste medikaberri bat ere goiko baztangoitzara, eta badakit ikasten hasi dela euskera, ez zakiela, baina, sartu da ikastera, eta gero ja beste zonaldetan egia errateko ez dakit nola dagoen, ez dakit. Momentu honetan ezin da hartatu euskeraz, ez? Ez dago... Elizondoko osasun zentroan ez. Orain dauden 2 titular horiek eta etorri dena fija ere ez daki. Orduan, osasun Elizondon ez. Eta noiztik zaudete horrela? Nola? Zerbitzu hori euskeraz... Horren dela urte bat gutxi gora bera, aurreko medikoak euskalduna ziren. 2 plaza, 2 mediko euskalduna ziren. Horiek joan zirenetik ez da bete. Berri zen euskeraz. Eta, ez dakit ze aurre ikuspen dituzuen, uste duzuen lortuko duzuela, ez? Incertidumbre. Ez dakigu. Zeren gainera kostatzen ari denakin plaza betetzea, zeren
aurreko oposaketatik bete ziren, izan ziren plazak, bete ziren 3, Elizondoko 3, baina horietiken bakarra etorri zen bat. Eta eske ez dugu itxaropena handirik, ez. Euskerako zerrendatik medikoa ez dugu itxaropena handirik, ez. Bueno, ikusiko dugu ea zer moduz joaten den elkarretaratzea, eta ezakit kasu egiten diezuen azkenean. Eta ezakit, Belen, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan? Jendea animatzea, hori, etortzea ekainak 4 inbar dugun elkarretaratzera, eta jarraitzea gurekin. Osea, hilabetero elkartzen gara, eta jarraitzea etortzen, eskertzen dugulako pila bat, eta aurrera, hau ez dakitzen, eta luzera joango da, segurazkire. Orduan mantentzea elkartzen garenok, eta albaldin bada jende gehiago atxikitzea, pues atxikitzea. Eta eskertzen dela pila bat, etortzen direnak hilabetero, fin, eta horrela mantentzea. Bai, zer ematen duenez, bueno, Iruñera, ez dakit, bueno, iritsi behar gara Iruñera, eta gure eskakizunak iritsi behar dire Iruñera, eta han entzun behar digute. Orduan, pues, jarraitu behar da, eta horrela. Eta pentsatu zue ezakit elkarretaratzeren bat Iruñean egitea? Bai, baina hori prestatu behar da oso ongi, luzera izango da, luzera, bai. Bai. Bueno, Beren, ez dago galdera gehiagorik, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den ekainaren 4ko bizikleta martxa eta elkarretaratzea, eta ea egorako bera egiten duen. Bale, pues eskerrik asko zueri, eta hurrengo batera arte. Bueno, ondo segi, Belen. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Astea eguraldi fresko eta ezegonkorrarekin hasiko dugu. Zerua estalita egongo da ordu askotan. Euria egingo du egunean zehar. Une batzuetan zaparrada trumoitsuak ere bota ditzake, batez ere ekialdean. Egunaren amaieran euri gutxiago egingo du. Temperaturak jaisten jarraituko du nabarmenago Nafarroan eta orokorrean maximoak 20 graduren azpitik geratuko dira. Aste artean ere giro umel eta freskoarekin jarraituko dugu. Ipar isurialdean oso hodeitsu egongo da eta euri txikia egingo du. Hegoaldean arratsaldera arte segurazki ateri eutsiko dio, baina gero zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Egunaren amaieran atertzera egingo du. Iparraldeko haizea ibiliko da eta temperatura nahiko freskoak izango ditu urte sasoi honetarako. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Ane Pikazarekin gaude. Kaixo, Ane, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ondo. Bueno, urtero bezala herri berriko antzerki jaialdia aurkeztera zatoz, ezta? Aurtengoa 26. edizioa izango da. Bai, 2025ean 26. edizioa. Aurreko urtean 25. urte hurrena ospatu genuen. Eta hementxe gaude berriro. Bueno, testu inguruan jartzeko, azaldu guzu pixkat zer den hau, noiz ez, baina zer egiten da bertan, gutxi gora bera, ze datetan ospatzen den. Herri berriko antzerki jaialdia, bere 26. edizioan, 26 urtez egin den antzerki jaialdia da, herri berrin egiten dena.
Bertan, orain arte edo urte askotan zehar, antzerki klasikoko jaialdia izan zen, eta Maria Goirizelaia eta biok, zuzendari artistiko berriak zartu aurretik, momentu batean klasikoko abizen hori galdu egin zuen. Orduz geroztik, arte eszenikoen zita bat bihurtu da. Non antzerkia, zirkoa, musika eta arte eszenikoko edozein proposamen bat egiten dute. 3 astetako jaialdia da, kasu hontan edizio hau uztailaren 18tik abuztuaren 3ra joango da, eta bere eszenatoki nagusia, barkatu, bere eszenatoki nagusia Lakaba izan arren, gabero gaueko 10etan egiten den emanaldi horrekin, urte hauetan zehar handituz edo gehituz joan dira espazioak. Bai, Oliten bertan, zein inguruko herrialdetan. San Martin de Usen, Pitillasen, Tafallan eta Beiren ere ikuskizunak ikusi aldira. Eta bestalde, Maria eta biok argi geneukan jarraitu nahi genuela egiten ziren residentziekin eta egonaldi artistikoekin. Ai, barkatu. Eta bestalde, aurten 4 tailer ezberdin izango ditugu. Eta zergatik Horrela, apur bat, orokorrean. Zergatik hasi zineten honekin, nola sortu zin ideia eta nolako bilakaera izan du urte hauetan zehar? Bueno, gu ez ginen honekin hasi, Nafarroko gobernua hasi zan, suposatzen dut, orain dela 25 urte, 26 urte. Gure kasuan, Maria eta biok egin genuen lanpostua atera. Proiektu bat idatzi, biok antzerkitik gatozelako, kultura kudeaketatik, eta oso interesgarria iruditzen zitzaigulako proiektu hau. Eta orain dela 4 urte sartu ginen antzerki jaialdiaren zuzendaritza artistikoan, eta hau izango da gure 4. urtea. Eta esan dugun bezala, pasaren urtean, 25. urte hurrena ospatu zenuten, zakit zer moduz joan zen, zerbait berezia egin zenuten? Bai, egin ziren bai topaketa bereziak, Estefania de Pazek aurkezpen berezi bat egin zuen lehenengo egunean, egon zan alde batetik jaialdiaren programazioa eta horrekin bat bestelako urte guztietan zehar parte hartu duten artista eta pertsona ezberdinen parte hartzea, parte hartze hori jasotzeko egin ziren topaketa batzuk. Eta zein da horrela orokorrean balorazioa? Zerena, jaialdiarena? Aurreko edizioarena. Oso ona, oso pozik gaude, eta aurten pentsatzen genuen oso zaila izango zela aurreko urteko programazio guzti horrekin urte oneri aurre egitea, eta egia zen aurten inoiz baino programazio gehien daukagu. 27 konpainia egongo dira, 40 emanaldi egiten dituztenak, programazio horren barruan 150 kasu honetan apur bat gehiago emakumeak idatzitako, zuzendutako edo sortutako ikuskizunak dira. Bestalde, Nafarrako 9 konpainia daude 12 emanaldi egingo dituztenak, badaude Argentinako 3 ikuskizun ezberdin, eta aksesibleak diren 3 ikuskizun egongo dira Lakaban. Guretzako oso garrantzitsua delako, pertsona guztiei heltzea. Aksesibilitate hau aptentekin egiten da, aptenten bidez, eta orduan emanaldi horietarako sortzen dituzte bai sobretituloak eta bukle magnetikoa edo soinua handitzen duen aparatu batzuk.
Bestalde, aurten lehenengo urtez, egin ahal izango dugu euskerazko ikuskizun bat Lakaban. Aurten Ika Antzerki Konpainiak egingo du, Zorretan proposamenarekin, Agurtzan Intzaurragak idatzi eta zuzendutako antzerki obra bat da. Eta bestalde, Gorka Urbizu ere izango dugu, Jauregian, eta baita Enborrak, Paula Gironiren proposamen bat da. Bera Madrilera joan zen ikastera eta egiten da identitatea eta hizkuntzaren hausnarketa bat. Zertarako balio duen euskera Madrilen dagoenean, oso proposamen gaztea eta berria da. Orduan alde horretatik hori izango ditugun euskerazko proposamenak. Konpainia Nafarroen artean badaukagu Las Nenas, Torcidas, badaukagu Jonira Izoz, Instrucciones para Alberto García, Montaña, Lucía Ezker eta Mikel Erena. Badaukagu baita Cabalum, Todo este ruido, badaukagu Sin fichero adjunto, Ereinena, Milagros y Valentina, eta uste dut ez dudala inorra hasten. Eta badauzkagu bi residentziak, bi egonaldi artistikoak, alde batetik bat Estefania de Pazek egin behar duena, eta bestea Natxok egingo duena, Natxo Lapiezak. Eta urtero ez dakit gai konkretu baten inguruan diren antzezlan guztiak, edo bakoitzak gai librea daukan? Ez, urtero, nik uste dut, Maria eta biok badauzkagu hildo estrategiko batzuk, hildo horiek jarraituta erabakitzen ditugu edo hautatzen ditu proposamenak, eta bai oreka bat mantentzen joaten zara publiko aldetik, ez bakarrik publiko heldura zuzentzen diren gauzak, baizik eta umei, baina nik uste dut gure zuzendaritza artistikoaren barruan dagoen begirada, badela gaur egungo gure ingurura begiratzen dituzten proposamenak, begiratzen dituzten gaiak, dramaturgia berriekin, begirada berriarekin, kultura erabilializateko eraldaketa bat bezala, ez? Eta orduan, aurten bai izango genuke, buelta asko eman diogula komunitate hitzari, ez? Eta mediazioari. Proposamen horiek zelan uztartzen diren herri berriko errealitatearekin. Horretarako Marko Kanale artista argentinarra etorri da Iruñara, eta badago lanean herri berriko helduekin gehien bat, eta talde ezberdinekin, orduan bera lanean egongo da 3 astetan zehar, bere proposamena La Velocidad de la Luz eskaini arte herri berrin bi emanaldi egingo dira. Eta gero bestalde ere, Itxaso Iribarren eta Germán de la Riba artistara nafarrak egongo dira Pitillasen, astebete lan egiten, beraien proposamenaren inguruan resonantziaz deitzen den ikuskizuna sortzen. Eta beraiek proposatzen dute herriko hainbat jendearen soinuei eta bertoko soinua jarraituta eta dialogoak paseo bat egingo dute, apur bat arte eszenikoen mundu hori arte eta soinura eraman da, ez? Orduan, uste dugu hor badagoela hartu eman bat, bertoko jendea eta hemengo artistak edo Marko Kanaleren kasuan artista internazionalen artean. Elkarrizketa ezberdinak sortzen dituztenak, bestelako norabide batzuetan. Aipatuzu mediazioari garrantzia eman diezula edizio honetan, zer da hau eta nola irudikatzen da antzerkian?
Hau da, azaldu izudana, Marko Kanaleren kasua, edo Itsaso Iribarren eta Germán de la Ribaren proiektuen kasuan mediazioa hori da. Hau da, bertoko jendearekin lan egitea ikuskizun bat sortzeko. Eta ikuskizuna ez litzateke berdina izango beste toki batean egiten baldin badute. Bertoko jendeak eraldatu egiten duelako edo sortu egiten duelako modu batean artista hauek proposatzen duten lan esparru hau edo joku hau eraldatu egiten dute beraiek diren moduan direlako, ez? Osea, ikuskizuna segun non den aldatzen da, ez? Beraiekin sortua izaten delako, bai. Eta baita, bueno, horretik tiratuta egiten ditugun topaketa guztiak guretzako oso garrantzitsuak dira, hor publikoak eta artistak bat egiten dute, eta badago proiektu horiek ikusteko edo begiratzeko beste modu bat. Ez bakarrik ikusle moduan, baizik eta sortzaile horiek jarraitu dituzten ibilbideak ezagututa. Eta horrekin bat, egonaldiak ere badira komunitate hori sendotzeko beste modu bat. Berez, jendeak ikusi alduelako, artista horiek hasieratik planteatu dituzten ideiak nola sortu diren, ez? Aurtengo edizioan, bai Montaña, Instrucciones para Alberto González edo Torcidas, izan dira aurreko urteko egonaldietatik pasatu diren konpainiak. Orduan, Maria eta Bioi ilusio berezia egiten digu pentsatzea, hasieratik lagundu dituzula proiektu horiek, ez? Eta lortu dutela, ideia batetik, publikoarekin harremanetan jarri diren egonaldi horietatik ere pasa, eta azkenean urte batzuetara lakaban egon proiektu moduan. Eta hortik ere tiratuta, badaude tailerrak, aurten egongo dira Alberto Conejero dramaturgiako tailerra ematen, Alessandra Garziak emango du sorkuntzako tailerra, Adrián Perea egingo dau umen edo gazteen tailerra, eta Mariana Robertsek egingo dau. Berez, Konpainia Nafarroentzako zuzenduta dagoen tailerra, baina, plazak eratu ez gero, beste jendea ere apuntatu daiteke. Eta tailer hauek zer nolako harrera dute normalean? Oso ona, normalean atera eta 4 egunetara beteta egoten dira. Eta zenbat plaza daude gutxi gora bera? 15 plaza. Eta zuek, bi izan da, nola moldatzen zarete hau dena antolatzeko? Ze ikuskizun pila dira? Bai, bertan gaudenetik ja hurrengo urtera begira gaude, eta gu ere berez konpainia badaukagu, antzerkian ibiltzen gara, eta etengabe gauzak ikusten, ez? Eta apurka Tetris hori sortzen aldugun edizio honena egiteko. Eta nola antolatzen duzu eszenatoki bakoitza? Esan duzu lehen ere beste herri batzuetan kokatzen duzuela eszenatoki hori, ez? Nola moldatzen zarete? Eszenatokia berez eszenatoki handi bat da, Lakabakoa, eta gero antzerkia eramaten dugu beste puntu batzuetara. Eta kasu honetan, Tafaiak adibidez oso antzoki handia dauka, kulturretzea, bertan aurten egingo dira Tauma, proposamen familia osoarentzako egiten den proposamen estetiko oso potente bat, Bartzelonatik datorren La Mula teatrotik, eta egongo da baita La Celestina. Lita Klaunak egin duen bertsio oso libre batekin, non ikusleak beharrezkoak diren hori egiteko. Honek biak
antzoki barruan izango dira, baina berez San Martinen edo Beiren edo Pitillasen baita Tafallan egingo diren aurten Sin Fichero Adjunto edo Kabalum, egiten dira eszenatoki baten, baizik eta espazio baten. Eta, aurreko edizioa hainbeste arrakasta izan da, eta hainbeste eskaintza izan da, ezakit aurten presio hori daukazuen hobetzeko edo berdintzeko gutxienez? Beti, hobetzeko ez dakit zer den hobetu, bai saiatzen gara erantzuten sortzen zaizkigun galderetara, eta apur bat aurreko urtetik ikasi eta gauza baten bat ondo funtzionatu ez baldin badu, edo ikusten baduzu begira espazio honetan bizibilitatea ez da ona, edo zerbait hobetu behar baldin badugu gauza horiek hobetzen. Baina oso pozik gaude eta gogo handiekin aurtengo edizioari ongi etorria emoteko. Utzi gora bera, hilabete eta erdi geratzen da, ezakitena prestu zuen hor San Ferminak ere tartean daudelako. Bai, gure aldetik aurreko astean egin genuen prentza aurrekoa, eta bagoaz azkeneko gauzak orain teknika aldetik hasten da lan gehiena sortzen, Lakabako espazio hori eraiki behar delako, ze orain herri berrira baldin bazoaz, espazio taula horiek ez daude jarrita, eta hori sortu egin behar da, baina printzipioz prest eta gogotsu. Eta adibidez, tailerren epea noiz irekiko da? Tailerren epea irekita dago, eta lista batean sartzen da apuntatzen den jende guztia, 15 iristen garenean hor lista espera bat sortzen da, eta horrela doa. Oso arin joaten da eta oso arin joaten dira plazak. Prezioak ez dira batere altuak eta proposamenak oso potenteak dira. Baita saiatzen gara beti bertan dauden tailerrak ematen dituzten pertsonak zerikusia izatea urte horretako edizioko proposamenarekin. Orduan, Alberto Conejerok En mitad de tanto fuegorekin elkartuta dago Alessandra Garcia, egin dau Ojo externo de las nenas torcidas. Adrián Pereak idatzi dau Miura, el último comediógrafo. Orduan, hor badaude erlazioak, non ez da bakarrik tailerra jun, baizik eta ikusi alduzula beraiek sortutako pieza bat. Eta zuek zuen aldetik zer espero duzu edizio honetaz? Jendeak gozatzea, ulertzea, bakoitzarentzat baliogarria den hori hartu dezala, modu batean, ez dakit munduan egoteko bere modua topatzeko, ez? Nik espero dut topaketa handi bat izatea, arte eszenikoen topaketa handi bat, non bakoitzak aurkituko duen behar duena. Eta sortu zuen eskaintzarekin pozik zaudete? Bai, oso pozik gaude. Egia esan, uste dugu norabide asko dauzkala, eta adin eta pertsona ezberdinei begiratzen diela, eta badala jaialdi bat non denok sortzen garen. Primeran, Ane, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Animatu daitezela, begiratu ditzatela bai tailerrak eta egoten diren topaketak eta kaleko proposamenak zein salako proposamenak, eta bertan itxaroten ditugula uztailaren 18tik aurrera. Primeran, Ane, zuri eskerrak eman, gurekin kontaktatzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik, eta zer moduz joaten den aurtengo edizioa. Eskerrik asko, ondo izan.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.